Jada badira 2 urte lan honen lehenengo aletxoak jartzen hasi nintzela. Eta egia esan prozesu luzea izan da, diskoa bera ere luzea da, eta badakit ez dela egokiena garai hauetan disko luzeak egitea. Baina egia esan prozesuak berak eskatu dit horrela izatea, eta abesti bakoitzak badauka zentzuan niretzako disko honen barruan. Horregatik askotan abesti gehiegi eukitzean aukeraketa bat edo egitea izaten da ohikoena, eta kasu honetan iruditu zait bakoitzak bere espazioa betetzen zuela, eta horregatik gelditu zait ohikoa baino luzetxoago. Pablo Novoa ekoizlearekin egin dut lan. Azkenean ez da erresa ezagutzen ez duzun pertsona batekin lan egiten hastea, baina aukera bezala oso interesgarria da. Bakoitzak oso abiapuntu desberdina geneukan, eta azkenean maila humanoan konektatzeak ahalbidetu digu maila musikalean negoziaketa hori egitea, ez? Berak bere ekarpenak, nik nereak, bakoitzak bere ikuspuntua, eta gero nola enkajatu biok abestiaren alde lan egiteko. Diskoaren kontzeptuari dagokionez, badago hitz bat oso engantzatuta ninduena, gaztelerazko rienda hitza. Eta, jakin nahi izan nuen nola esango ote zen hitz hori euskeraz. Eta hiztegian begiratu nuenean sorpresa hartu nuen, hau ual da bere itzulpena. Eta paradogikoa iruditu zitzaidan nola gazteleraz kontrola hartu edo zerbait gidatzeko konotazioa daukan hitz berak, euskerara itzulita kontrolatua izatearen konotazio hori hartzen duen. Orduan, gustatu zitzaidan paradoja hori, non alde batean dagoen gidari hori eta beste aldean dagoen gidatua dena. Eta askotan ez den argi gelditzen nor den nor. 2019 amaieran, komentatu zidaten horrela giro espiritual batetik edo energetiko batetik, 2020 urtea mendia izango zela. Garai hartan ez nuen guztiz ulertu mendiaren kontzeptu hori, ez nuen jakin era global batean nola izan zitekeen mendi bat urte bat, ez? Eta orain uste denok ulertu dugula 2020 mendi bat izan dela, aldapa zailak izan dituela. Eta, nire diskoan egia esan islatu nahi izan dut intensidade aldetik, nola hasten den nahiko baju, igotzen doan, disko aurrera doan neurrian, eta puntu gorenera iritsi eta gero, jaisten doan eta mendi bat osatzen duen diskoak berak. Diskoa irekitzen duen abestia Gaua izeneko abesti bat da, azkenean intro abesti bat da. Nahiko motza da eta bere helburua da sarrera bat ematea, datorrenari. Badago niretzako mantra izan zen esaldi bat, abesti hau sortzerako garaian, eta zen gaua ez da laua. Horrekin egon nintzen bueltaka, eta buelta pila bat eman izkion. Letra grabatu behar nuen aurreko gauean bukatu nuen. Eta egia esan ez zait gustatzen horrela lan egitea, baina ez neukan bat ere argi. Eta hori gogoratzen dut aurreko gau hori kriston bertigoarekin esaten ostras ez bat ateratzen, zer egingo dut, ez? Eta azkenan atera zitzaidan eta gustatzen zait. Gustatzen zait nola ematen digun pista bat datorrenerako. Abesti honi buruz ordu bete pasa dezaket hizketan. Prozesua bera luzea, baina oso polita izan delako, eta kontatuko nukelako badena, ez? Nola hasi zen, nola azaldu nion buruan neukan ideia hau Alaia Martin bertsolariari, eta nola konfinatu berri gintuztela jaso nuen abesti honen letra. Nire ustez bera hitz-jokuen erregina bat da, eta niri pila gustatu zait jolas hortan sartzea, ez? Hau hitz hortatik abiatu zen, hau ahul hitza sartu zuen,
jarraitu zuen nire aurreko laneko bide hortatik, zintzilik egotetik, sokak ahual bihurtzera eta horrek ahul egitera, eta hor sortzen da azkenean korapilo guzti hori, ez? Niri letra hortatik abiatuta melodia bat bururatu zitzaidan, eta, abestia eginda zegoenean, kolaborazio batean pentsatu genuen, eta bueltatu nintzen aurreko urteko Binarrok jaialdira, nun Eskakitan taldearekin jo genuen, eta Rozalenekin topatzeko aukera izan nuen. Beregana gerturatu nintzen eta disko bat eman nion, komentatu nion nire bakarkako lehenengo lana zela eta bar, eta hor esan zidan euskeraz abestea gustatuko litzaiokela. Eta hor nire barruko bonbilla hori piztu zen, eta esperantza handirik gabe saiatu ginen handik denboratxo batera bere atea jotzen ea animatuko ote zen kolaboratzera. Eta gauza bat ere probable bat izan gabe ere, duela hilabete inguru Madrilen izan ginen, bera ezagutzeko aukera izan genuen, eta berak abesti hau ikasi zuen, eta euskeraz baleki bezala abestu zuen. Eta hori esperientzia bezala ahaztuko ez deten zerbait izan da egia esan. Kanta honen hitzak ere ez dira nereak, Ane Labaka bertsolariak idatzitako hitz batzuetatik abiatu zen abesti hau. Aurreko lanean ere Betiekin abesti idatzi zuen eta pila gustatu zitzaidan bere egiteko era. Konektatu nuen letra horrekin eta eskatu nion berriro ere laguntza pixka bat hitzei begira. Eta, letra niretzako oso sakon eta batzutan korapilatsu bat idatzi zidan, hitz batzuk hiztegian begiratu behar izan dituela aitortzen dut. Hasieran pixka bat kostazitzaidan esatea, hitz hauek nire egingo ditut, ze azkenean ez dira nik egunero erabiltzen ditudan hitzak, baina lortu nuen, egia esan orain ez zaizkit arrotze egiten eta gustatu zait nerera ekartzea, ez? Agian hasiera batean, ez dakit, jendearen besteek ze esango duten horren beldurrez uste gure burua mugatzen dugula eta egin zait euskarara gerturatzeko era berri bat hitz berriak nerera ekartzea eta agian erabiltzen hastea lehenengo abestitan eta gero nire bizitzan. Abesti honen melodia bereziki gustatzen zait, iruditzen zait badaukala zerbait engantzatzen duena eta horregatik erabaki nuen hortik gidatzea abesti hau, nahiz eta ez den era tradizional batean egituratzen, estribillo guztiak desberdinak dira eta azkenean ez dain abesti erresa, baina aldi berean gero ikusi dut jendeari buruan geritzen zitzaion abesti bat zela. Orduan, iruditu zait bazeukala bere xarma eta bazeukala bere lekua. Abesti honetan Idoia Surmendi abeslariak abestu du nerekin. Polita da ikustea nola hasten ari den jende horrek, 18 urte bete berri ditun pertsona batek nola aberastu dezaken horrela abesti bat, ez? Gogoratzen naiz, estudiora etorri zen egun hortan koroak egiten hasi eta guztiak aho zabalik utzi gintula. Uste dut kriston bidea daukala egiteko eta asko gustatu zait egia esan berak bere aletxoa jarri izana abesti honetan. Abesti honen mezua, naiz eta batzuetan hitz ponpoxoagoak erabiltzen dituen nahiko argia iruditzen zait, ez? Momentu batean dio, min ematen badizu, ez egon hor. Uste dut nahiko oinarrizkoa dela, baina askotan ez dugula errespetatzen gure bizitzan. Eta abestia bukatzen da esanaz, on egiten badizu, gelditu hor. Eta uste dut oso esaldi simplea, baina beharrezkoa dela azkenean. Kanta hau laburmetraia baterako enkargo bat izan zen. Hasiera batean ez egon pentsatua disko honetan agertzeko, baina iritsi zen puntu bat non batean enkajatu zidan.
eta bueno, ikusi nuen bazeukala bere lekua. Abesti hau egiterako momentuan laburmetraiontako gidoia pasa zidaten, Nigandik du izena, Imanol Gurrutxagarena. Eta bueno, gidoia hau irakurtzean, azkenean irudi batzuk ikusi nituen nire buruan, eta elementu horiek baliatu nituen abestia osatzeko. Abesti honek lasaia izan bartzuela ikusi nuen, baino aldi berean hitz bakoitzak indarra eduki behar zuela, ez? Eta nahiko abesti xumea da, instrumentalki, baina uste dut kontenido aldetik badaukala bere pisua. Abesti hau eraikitzerako momentuan uste dut bi elementu izan nituela buruan. Bat da Kortazarren esaldi bat, nahiko markatua gelditu zitzaidana, eta modioari buruz hitz egiten du, ez? Berak dio ezin dela aukeratu kalera atera eta zaparradatek ezurretaraino blaitzen zaituen momentu hori. Eta berak amodioa ere horrela ikusten zuela zion. Azkenean kritikatzen zuen norbaitek hori aukeratu dezakela esatea, ez? Eta abesti horrek badauka ardatz hori, eta beste aldetik badauka kontzeptu bat nahiko engantzatu ninduna, deriba deitzen dioten kontzeptua, eta bueno, asko teorizatu da horri buruz, baina azkenean hori dio, ez? Badaudela erak kanpokaldera irtetzeko eta gauzak deskubritzeko, eta bide berriak aukeratzen badituzu gauza berriak iritsiko direla, ez? Orduan, bi gauza horiek batzen saiatzen nintzen, eta bueno, gainera garai hauetan bereziki indartu da kontzeptu hau, ez? Badaudela bi aukera hauek, badago aukera nork bere burua babesteko, eta leku seguruetan bakarrik aurkitzeko, eta badago guztiz kontrakoa dela segibidez ezagunetara eta galdu eta guzti. Azkenean hor ikasiko dezulako gehien. Lan hontako abesti zaharrena da. Honek kontrako prozesua izan du, lehenengo zuzenekoetan jo genuen. Abesti hau etzan lehenengo lanera iritsi, baina bai aurreko birako kontzertutara. Eta orduan era batean eraiki genuen, baina gero Pablo Novoa bidean sartu zenean aldaketa batzuk egin genituen, beste esparru batera eraman genuen, gero beste batera, eta azkenean nik perspektiba galdu nuen abesti honekiko, eta ondo dago abestiak galdu duelako izena, baina kostatu zitzaidan pixka bat bidea topatzea, ez? Abesti honek gaueko istorio bat kontatzen du, istorio distorsionatu bat kontatzen du, eta gustatzen zait bide batera jotzen duela, eta azkenean amaieran pixka bat realitate kolpe batera bueltatzen dela. Ni ez naiz pertsona bat gauzak oso argi ditun hasieratik, oso aldakorra naiz eta gainera iruditzen zait besteek nigan duten eraginak aldatzen duela nire gauzak ikusteko era, ez? Hori disko bat egiterako momentuan arazo bat izan daiteke, eta hasiera batean leku batetik hasten den abesti batek beste leku oso desberdin batean bukatu dezake, baina askotan agian ez da hasiera batean imaginatzen zenuen leku hori. Eta gehien kostatu zaidana da erabakitzea zein zen abesti honen lekua. Pasa zen abesti atmosferikoago bat izatetik gitarreroagoa izatera, hasiera batean ez nuen onartu hau horrela izatea, eta saiatu nintzen beste bide batzuetatik eramaten, baina azkenean horrela ere zentzua ikusi nion, eta orain egia esan asko gustatzen zait, iruditzen zait baduela indarra. Abesti honek letra pila bat dauka, eta ez da erresa abesti bat orekatuta mantentzea letra asko daukanean ez badezu jendean azkatu nahi, ez? Orduan kostatu zitzaidan egitura bera ere finkatzea, eta badago esaldi bat
asko gustatzen zaidana Elbira Sastrerena. Bere garaian bere hitzaldi bat ikustera joan nintzen, eta amaieran bere gana gerturatu nintzen, eta bueno, esan nion niretzako inspirazio iturri bat zela, eta berak esan zidan bere edozein esaldi abesti baterako edo bere edozein poema musikatu nahi banituen edo bere edozein esaldi erabili nahi banuen, ongitorria izango zela. Eta orduan nik erabaki nuen bere esaldi hori edo bere poesia hori sartzea nire lagun Nataliren ahotsean, eta iruditzen zait horrek ematen diola indar berezi bat abesti honi. Abesti hau izan da idazteko zailena. Oraindik gogoratzen dut nola lehenengo audio hori, lehenengo ideia hori abestu nuenean, grabatzeko eta abestiaren abiapuntu izateko negarrez grabatu nuen. Eta oso ondo islatzen du azkenean esan nahi duen abesti honek niretzat. Kostazitzaidan idaztea, kostazitzaidan forma ematea, eta uste dut oso benetazkoa dela abesti hau, pixka dramatikoa ere bai, eta badauka esaldi bat Maite Larbururen abesti batean inspiratu zena. Honek dio ez dena zorrotzegia dela, eta hitz joku hori asko gustatu zitzaidan. Azkenean niretzako esan nahi duelako urrutiegi juntzera eta honek mina ematen du. Baina hau da tokatu zaiguna eta honi aurre egitea da orain daukagun eszenatoki hori. Abesti hau leitmotifen kantatu ahal izatea bizitzak ematen dizkizun oparietako bat izan da. Eta, egun hori gogoan geldituko zaidala iruditzen zait, gainera euskararen eguna izanik eta horrelako espazio batean lujo bat izan zen egia esan. Abiapuntua izan zen, txikitan amarekin eukinun elkarrezketa bat, grabatuta gelditu zitzaidana, esan niola amari gosea naukala, eta berak erantzun zean, zuk ezakizu zer den gosea. Eta esaldi gogorra izan zen, nik uste minutu bat pasako nula xokean geldi, eta horrela da ez. Azkenean empatia ariketa batetik hasi zen, eta pixkat gure dramak relatibizatze aldera hasi zen. Baina gero, nik uste eta adarretatik juten dela, eta iristen dela beste puntu batera, nun dion azkenean oreka ematen didan haizeak leku desberdinetara naramala. Eta uste dut hori dela nire bizitzako lema, ez? Aldaketak ematen dit niri orekatuta egoteko bidea, eta uste dut aldaketa dela gure bizitzan beti presente egongo den gauza bakarra. Orduan, abestian diot baita ere bizkarrean gordeta nire zama eta bihotzean gogoratzeko uneak. Orduan, uste dut hori dela esaldi borobilenetako bat disko honetako hitzetan, denbora guztian leku desberdinetara eta gogoratzeko unean gorde, zamak bizkarrean eraman eta aurrera. Abesti honetan ez naiz bakarrik egon eta kostatu zitzaigun kolaboratzailea aurkitzea egia esan, ibili ginen aukera batetik bestera, baina azkenean Lamare abeslariak bere burua aurkeztu zuen, eta hain erresa jarrita, berak ere oso erresa egin digu, berak bere burua barne ikusi duen abesti hau, azkenean bere izena Mar da, bere izen artistikoa Lamare, eta abesti honen izena Mareak. Orduan denak bat egin zuen, eta berari oso era natural batean atera zitzaion honi buruz hitz egitea, bera horren barruan sentitzen delako, eta beraz oso erresa izan da, maila pertsonalean oso polita, berarekin lan egitea, eta zuzenekoetara elkarrekin aurkezteko itxaropenez. Abesti hau txikia dela iruditzen zait,
Ez dakit nola azaldu zertan ikusten dudan txikitasun hori, baina uste dut elementu gutxi nahikoa direla abesti hau osatzeko, eta ez duela bilatzen epizidaderik, baizik eta momentutxo bat islatzea, egia esan momentu, autozensura momentu bat dela esango nuke, momentu koldar bat, non pertsona hau ez den ausartzen sentitzen duena esatera. Eta badirudi baietz, eta abesti guztian zehar ematen dio tentsio hori, pentsatzeko baietz ausartuko dela, eta gero ez da ausartzen. Orduan, iruditzen zait, hori guztiak amaiera zoriontsua ez daukan bezala, honek ere ez dauka, eta spoilerra botako ez da ausartzen sentitzen duen hori esatera. Eta bestiak horrekin jolasten du denbora guztian. Duela boladatxo bat markatu ninduen liburu bat irakurri nuen, poesia liburu bat da eta Gata Katana izeneko rapera eta poetarena da. Bereziki zaila egin zitzaidan momentu batzuetan irakurtzea jakinda bera hilda dagoela. Eta, gainera badaukat lotura bat edo inspirazio iturri bat berarekiko, bere ama birtualki ezagutzeko aukera izan nuen, hori ere polita izan zen eta berezia, disko bat bidali nion, asko gustatu zitzaion, eta komentatu nion, neukala horri ideia bat, bere poema bat euskeratu, musikatu eta nerera ekarriz horrelako omenaldi bat egiteko berari. Asko gustatu zitzaion ideia, eta orduan nik sentitzen dut modu batera elkarlan bat egin degula. Abesti honetan Con las manos izeneko poesiaren letra euskeratu nuen, eskuekin du izen abestiak, eta akustika batekin grabatutakoa da, oso lurtarra da abestia, eta Pablorekin lanean hasi nintzenean, berak ere oso organiko ikusten zuen, azkenean timbal batzuk sartu genitun, ritmo afrikarrak zeuzkan abesti bat oinarritzat hartu genuen, eta hori oso eremu terrenal batera eraman nahi izan genuen. Eta abesti honetan uztartzen dira nire ahotsa, poema euskeratu nahian, eta Gataren ahotsa poesia errezitaldi batean grabatutako bideo batetik atera genuena. Eta orduan niretzako karga handiko abesti bat da, eta agian diskoaren ildotik jarraitzen ez duena, eta horregatik erabaki nuen diskoa amaitzeko edo diskoa ixteko abesti bat izan behar zuela. Kanta hau da nirea ez den bakarra, kanta hau bertsio bat da, nerabezaroan asko entzundako kanta baten bertsioa, eta saiatu gera beste eremu guztiz desberdin batera eramaten, saiatu gera oso giro atmosferiko batera eramaten, eta gainera kolaborazio berezi bat izateko ohorea izan dut, bertan dago abestiaren egilea, Iban Ferreiro, eta espero ez genuen zerbait egitera ausartu da, baina berari horrela ateratzen zitzaiolako egin omen du horrela. Azkenean norbaiti kolaborazio bat eskatzen diozunean, espero ez du berak abestia abestea, era originalaren era antzeko batean, ez? Eta berak egin duena da guztiz kontrakoa. Sintetizadoreak sartu ditu, bere ahotsa era oso modulatu batean sartu du, efektu asko sartu ditu eta abesti hau entzuten duzu momentuan ezin duzu igarri Iban Ferreiro dagola honen atzetik. Hasiera batean xoka eragin zigun zerbait izan zen, baina gero iruditu zitzaigun hori zela baliotsuena, ez? Berak ematea zerbait berria. Berak orain arte egin ez duen zerbait ematea abesti honi. Eta azkenean oso eskertuta gaude bera ere ausarta izan delako bide berriak esploratzeko garaian. Garai batean lagun bat eta biok abesti hau buklean entzuteko joera bat izan genuen, eta berak oparitu zidan hemen gertu dagoen taberna batean, abesti hontako esaldi bat sorbileta batean idatzita, eta urte askotan eduki nuen gordeta esaldi hori, eta orduan
polita iruditu zait, kajoi hartako oroitzapenak orain aldira ekarri ahal izatea eta gainera berezi batean egitea.